Goizeko bederatziak puntu puntua, naiz irratian zauden zule, informazioaren aria da hau, Pedro Sánchezen investidura, ba, ordu gutxitan espero dugu, ordu batak laurden gutxiago aldera, hasiko da, ala espero dugu, bigarren bozketa, eta gaur bai, azken orduko sorpresarik ezean, Pedro Sánchezen investidura, ikusiko dugu, Espainiako kongresuan. Eta goizean goizetik aurreratu dizuegun moduan, gaiaz hitz egiteko Unidas Podemoseko diputatu Roberto Uriarte dugu gaur hemen, naiz irratian. Egunon, Roberto. Egunon denoi bai. Bueno, eta esan dugu, bada, beno, zalantzarik edo kezkarik bozketa, azken bozketak zein emaitza emango duen, aurrera aterako da gaur Sánchezen investidura? Bueno, ba, denok espero dugu aurre ateratzea, ez da, ba, dakigunez, ba, aurreko egunetan egon dira presio pila bat, eta, bueno, ba, alegin nahiko egin da, ba, baten bate atzera botatzeko, edo tamaiazo bezala ezagutzen denako zehozer, olako zehozer gertatzeko berriro, ez da. Ba, bueno, ba, nik uste dugu gauzak ondo joango direla, eta, bueno, baita esan behar da momentu honetan eskertzeko, adela, ba, Jon Iñarritu katzo esan dago hitzak, eta neurri baten, ba, erantzugizun, ez dakite, berezi bat jartzea, eta gauzak desbideratu ez daitezen, eta bueno, ba, dakigun zente askok nahiko lukena gerta ez dadin. Beno, bere ala argituko da guztia, esan duzun moduan, itxuraz negoziazioak ere egon dira, abstentziora joko duten indarren aldetik, ba, beharko balitz, azken unean, baiezkoren bat lortze aldera, beno, ikusiko dugu, argituko da ordu gutxitan, edo nola, Pedro Sánchezen investidura aurrera aterata, ondoren, Espainiako gobernu berriaren osaketa etorriko da, zein garrantzia du, Espainian osatuko den koalizio gobernu honek? Bueno, ba, politikan gauzek duten eragina edo duten importantzia neurtze baskotan importantea da begiratzea baita ba, nola baita aurrez aurrez dituzunak ze uste duten, ez da? Eta ikusita eskuineko indarrak nola jarri diren, ba, horrek aditzera ematen du noraino den importantea, eta, bueno, hau estain erreza, ba, ez dakite, Euskal Herriko kaletan ikustea estain erreza, baina Madrid kaletan basabiz, ba, berehala ikusten da nolako oposizio izugarria duen posibilitate honek, aukera honek, gobernu honek, eta noraino, ba, bueno, jente asko oso asarre dauen, eta, bueno, ba, argi eta garbi dago, oztopo handiak egongo direla, kontrako asko izango dituela, eta kontrako hiek ez direla nola nahikoak, badaudela baita, ba, bueno, ba, edabide askoren jabe direnak, eta bueno, ba, badaude enpresa oso importanteak, eta dakigun bezala, ba, ez dute batere errastuko gobernuaren funtzionamentoa, eta nik uste dut, ba, jakiteko noraino den importantea, ba, ez taula besterik ikustea nolako erreakzioak dauden batzun aldetik, ez da. Euskal Herriarentzat zein garrantzia izan dezakela esango zenuke? Bueno, nik ni beti izaten dut, ni irakaslea naiz, edo izan naiz, ez nire bizi guztian, nik uste dut politikaren zati oso importantea dela, pedagogikoa. Eta nik uste dut politika egin behar direla, neurriak hartu behar direla, neurriak importantea direla, baina batez ere kultura demokratiko sakon bat, kultura pluralista bat, aniztasunaren kultura zabaltzea dela gauza oso importantea. Ulertzea lurralde desberdinetan egun daitezken sensibilitate desberdinak eta aldatzea dagoen joera nolabait monolitismora eta ez ulertzera, eta neurri baten neurri empatikoak edo ikuspegi empatiko bat sortzea jentearengan, eta jenteak ulertzea leku guztietan ez dela berdin pentsatzen, eta badaudela lurralde batzuk, eta bereziki, ba, da Euskal Herria eta Katalunia eta neurri baten baita Galizia, ba antzinatik, ba, planteamendu batzuk izan dituztenak eta entzun egin behar zaiela, eta gauza hauek, ba, beste modu baten konpondu behar direla, eta ez eskuineko indarrik planteatzen duten bezala, ez da. Orduan, nik uste dut, nietzat ez neurriak bakarrik baizik, kultura berri bat sortzea ere, kultura politiko berri bat sortzea ere oso importantea da, ze horrek jarriko ditu
baldintzak ba gero posible izan daitezen beste pausu batzuk, ezta. Baina nik uste dut gauzak ondo sendo hasi behar direla zutabetatik, eta lehenengo zutabea jarri behar direnak era batez ere ulertzea anistasunaren kultura, eta benetan hau oso berria da. Azken urteotan ja urte batzu ditugu nontzako nahiko berria da nazioanistasuna hitz egitea, da hidrate azken urteotan sartu dena, eta oso importantea da, nahiz eta kontrako asko izan pentsamentu honek, baina gaur egun ez bakarrik Euskal Herrian edo Katalunian, baita estatuko beste lurralde askotan badago jendea, eta batez ere ba, jente gaztearen artean badago beste modu bat ikusteko arazo nazionala, eta hortik pizkanaka joan gaitezke zutabea jartzen beste erabaki ez daite importanteago batzuk hartzeko, baina lehenengo eta behin zutabe hori oso importantea da, ezta, zabaldu pizkat kultura demokratikoa eta anistasunaren kultura. Beno, eta gakoetako bat, inbestidura saio honetan, eta ondoren sortuko den gobernuari begiratuta da, soberanisten, independentisten babesarekin egingo duela aurrera Sánchezen inbestidurak. Zer erakusten du honek, edota nola interpretatzen duzu gakoa den elementu hau? Bueno, bizitzak bueltasko ematen ditu, eta bueno, esate baterako aurreko legegintzaldian burutu etzen legegintzaldian RC-k lehen momentutik bere astentzioa eman zuen, eta beste alderdi batzuk ere bere astentzioa ematen zuten, esate baterako Euskal Herria Bildu edo Euskal Herria Jeltzaleak, zorionez oraingo honetan behintzat euskal indarren artean, indarre nazionalisten edo independentisten artean badago babes sendoago bat gobernuarekiko, ez dakit noraino koalizio gobernua delako edo gauzak konpresoago jarri direlako edo indarren arteko erlazioak konpresoagoa direlako, baina badago erantzukizun ejerzizio importante bat bai Euskal Alderdi Jeltzalearen eta bai Euskal Herria Bilduren aldetik, eta Eskerra Republikanak ezin izan du hain errez eman berastentzioa aurreko legegintzaldian egin zuen bezala, baina oraingoan ere naizta konpromesu batzuk exigitu horretik, baina azkenean eman du, ez du dana ondo ulertzen da Junts per Kataluniak egindakoa, ez dagoenean beste aukerarik eta jakinik zein den beste aukera ez egitea, ez dakite euskal indar nazionalistek edo egin duten lana ez egitea, edo Eskerra Republikana berak egin duen nolabait erantzukizun lana ez egitea, ez dut ulertzen Juntsen estrategia hau, baina azken baten gauzak horra daude eta hori da dagoena. Ni bai, benetan ikusten dut eskertzekoa dela kasuletan bai Euskal Herria Bilduk eta bai Euskal Herria Jeltzaleak egindako lana eta emandako babesa eta laguntza, eta beste neurri baten Eskerra Republikanak estu hori egin baten negoziazio azken momenturaino eraman du eta gauza pizkat arriskoan jarri ditu neurri baten, baina azkenean konprometitu da, eta nik uste dut hori eskertzekoa dela baita, eta eman behar zaio daukan importantzia, zen dakigunez berriro egin beharko balira hauteskundeak ja jendea benetan nazkatu egingo litzateke, eta gustatu jendea oso azar egongo litzatekeela beste hauteskunde batzutara eraman izan da gintuzte. Beno, EH Bilduko Mertxe Aizpuruak bere hitzartzean igandean kongresuan esan zuen nazioen eskaerak aintzat hartu gabe ez dela gobernu aurrerako irik izango. Arazo nazionala aipatu duzu lehen, lurraldetasun krisia hor dugu. Zer egin behar da, zer egin daiteke? Proposatzen dizu lako, nik uste dute gobernu baten zereginik importanteena ez dela bakarrik arazo nazionala, da gauza bat hor dagoena eta nolabait aurpegi eman bastaiona, baina badaude beste gauza asko oso importanteak herritar guztien nahi direnak eta herritar guztien eguneroko bizitza baldintzatzen dutenak. Madrilen hau da sekulako egun hotza dago eta kalera ateratzen zara, eta badago jendeak koltsoietan teiaturik gabe bizien, ez da, badaude benetako problema pertsonala, problema gogorrak gizarte honetan, gizarte hain injusto, hain desberdin honetan,
Eta bai, egia da, arazo nazionala existitzen dela, ba argi dago hori horri aurre egin beharko zaiola, baina batez ere ez dezagun arrazoi horrekin ahaztu nolako munduan bizigaren, nolako problema ditugun, eta badirudi bakarrik, ba, nolabait, Katalunia bakarrik existitzen dela, ez da hori nolabait eskuineko indarrek nahi dutena da, eta ez diezaiegun jokoa egin eta jarraitu den jokoa. Oda, mundua ez da amaitzen Katalunian, mundua ez da amaitzen Kataluniarako hartuko den erabakiren baten, mundu asko dago zabalik, problema asko dago, jente asko bizi denen, eta jente asko problema izugarri asko ditu, benetako problemak, problema sakonak, eguneroko bizitzako problemak, desberdintasun izugarrian bizi den gizarte baten gaude, askatasunak murrizten joan gizarte baten azken urteotan, mordazalea eta horren antzeko atzerapenekin ari gara ikusten nolako mugak ari zaizkigun askatasunekiko jartzen azken urteotan, ez dakit, benetan problema asko dauden ikuste dut egia dela, baina bueno, baina ezin dugu ezin gara erori eskuinen jokoan eta denpora guztian egon Kataluniari buruz hitz egiten. Ikuste dut problema asko daudela eta aurri ere banoa baite eman behar digula euren denpora, ze hiritarrek ez digute eman euren botoa bakarrik horretaz arduratzeko, baizik euren eguneroko problemetaz eta gizarte injusto eta insolidario honi aurrean ia zer egiten dugun eta ia nola berbideratzen dugun. Bai, noski, realitate sozioekonomikoa ze luze aritu gintezke, askatasunez, eskubidez, baina realitatea da baita ere lurraldetasunaren afera hor dagoela, eta zentzu honetan zer egin daiteke, zer egin beharko litzateke, nondik etor daiteke irtenbidea? Bueno, ba, berri esango dizut lengoa, ez da, beti, honetarako beti dago jendea formula magikoak dituena, eta formula oso errezak, eta gainera, ba, badirudi pertsona bakoitzak bere formula magikoa duela, eta oso ziur dagoela bere formula magikoak funtzionatuko lukela, eta bere ala konponduko lukela, ba, ehundaka urtetan eta mendeetan zehar gertatu diren problemetzako, ez da, nien euk ez daukat formula magikorik horretarako, baina badaukat badakit zerk ez duen funtzionatzen, eta ez duena funtzionatzen da empatiarik gabe jokatzea eta aniztasunaren ideia sakon bat aurretik hartu gabe funtzionatzea. Hau da, problema nolabait identitate problema, nortasun problemak, problema nazionalak ez dira bakarrik problema razionalak, ez dira bakarrik neurri politikoekin edo neurri legalekin konpondu daitezken problemak. Konpondu baino beto bideratu esango nuke, eta problema hau bideratzeko oso oso importantea da aldez aurretik nolabait moduak, prozedurak, da, nola hartu arazoa, nola itzegin arazoari buruz, nola negoziatu arazoa, hori importanteagoa da prozedurak, nolako prozedurak, segun nolako prozedurak jarraitzen diren asko zederrezago izango da ez dakite konpon bide honak edo behintzat bide honak bideratzeko arazoa aurkitzea, ez da? Zein izango ditzatekein ez da gire soluzio perfektua, nik noski ba akademikoan izan ez baditut neure ideiak eta idatzi ditut liburuak eta planteatu ditut neure gozain, neuk uste dudan, ez da? Baina honetan nik uste dut norberaren liburua edo formula magikoa baino nik uste dut asko zer importanteagoa dela ulertzea besteek zer esan nahi duten eta aliketa adostasun kontsensu zabalenak lortzea. Hau ez da, arazo nazionalak ez dira konpontzen bakarrik legeen bitartez eta ez dira konpontzen bakarrik zati baten aukerak entzun da, oso importantea da nola konplatzenetan ditugun eta nik uste dut hor zorionez Euskal Herrian ondo bideratzen goazela gauzak, zeren aniztasunaren ideia gero eta sakonago dago sartuta eta zorionez autoritarismoarako edo ez dakiten monolitismoarako joerak oso oso mugatuak dira eta gure artean bata beste entzuteko gero eta joera gehiago daukagu eta nik uste dut hortin bide honetik goazela. Ez dakit zein izan daitekin, izango da herritarrek nahi dutena edo herritarrik eta indar politikoek eta joko politikoak denporaren joanean sortu beharko dituenak, ezta? Baina azken baten importantena niretzat da zenbat eta
akordio zabalagoak, zenbat eta adostasun zabalagoak sortu, horrek esan nahi du demokrazia aberatsagoa dela. Demokrazia ez da bakarrik bai ala ez, edo txugia edo beltza, demokrazia sakonagoa edo azalekoagoa izan daiteke, eta demokrazia sakon-sakon batek exigitzen du alik eta gehien herritarrek zuzenean parte hartzea erabakietan, eta erabakiak alik eta adostuenak izatea. Bueno, eta amaitu nahi dugu eskuina aipatuz, abia puntuan aipatu duzuzuk, tartean, eskuina aipatuta, Mertxe Aizpuruaren hitzartzeari ere referentzia egin behar diogu, nola baloratzen duzu igandean gertatu zena Aizpuruaren hitzartze horretan? Bueno, nik Aizpuruaren hitzartzen neure ustez, oso ondo hitz egin zuen, bere interbentzioa neure ustez ondo landua, errespetu osoa, gainera lehen aipatu dizut niretzat oso importantea dela aniztasunaren kontzeptua, eta berak plantea zuen aniztasunaren kontzeptua, esan zuen bere indarraren barruan ere errespetatu egiten dela eta bideratu egiten dela neurri handi baten aniztasuna, aipatu egin zuen bere koalizioaren barruan badaudela baita autonomismoaren alde jokatu zutenak, badauela baita lehendakari bat izan zena eta apostu egin zuen autonomiaren alde, badaudela indar desberdinak eta aniztasun hortatik abiatuta, egin zuen planteamendu bat, niretzat oso respetuosoa, hau da, nik uste dut ez dela insulto bat esatea egun baten errege batek egin zuen aipamen bat nolabait planteamendu autoritario batetik zihoala, hori ez da kritiko politiko normalaren barruan dago, suposatzen inungo astakeririk edo, baina azken baten pentsatzazu eskuinaren erreakzioa alde zaurretik prestatuta zeukatela. Odan, zuk prestatuta baldin badaukazu, da, edo zer esan nagoala esan bestea, nik prestatuta daukat, ez dago besterik ikuste esate baterako arrimadas batek zeran zeukanan paper baten kurrikulum bite baten, eta holan zoazenean bilera batera, zoazenean entzutera edo adostera edo ez dakit, neurri baten zure diskrepantziak errespetuz azaltzera, baizik itzakiren baten bila nolabait zure errelato azaltzeko edabideetan, ez da? Odan, nik uste dut eskuineko indarrak beste gunean hemizikulan oso gaizki egon zirela. Nik egia esan ez dut ikusten bat ere Aizpuru andrean zerean ez dut ikusten bat ere arazorik, nahiko interbentzio ondo landua zegoela, eta ez diot ikusten edabideetan agertu dena ez da izan horrela, eta beste gauza asko edabideetan agertu direnak, esate baterako mundu guztia txaloak jotzen Mertxe Aizpuruari, eta txaloak eman zitzaizkion ez Mertxe Aizpuruaren zerari, baizik Meritxell batet presidenteak esan zuenean adierazpen askatasuna errespetatu araziko duela, eta naizta konforme egon ala ez egon islariak edo iztunak esaten duenarekin, baina azken baten adierazpen askatasuna errespetatu behar dela, eta bakoitzak bere ideiak azaltzeko eskubide izan behar duela, eta beste guztiek errespetu zentzuen behar dutela, naizta bildukoan, naizta edozein alderritakoa izan. Bueno, eta Aizpuruaren hitzartzearen aurren eskuinak izan zuen jarreratik haratago, eta orain bai amaitzeko, nola ikusten duzu eskuina bera? Entzun genituen Pablo Casado, entzun genituen Boxeko ordezkariak, Ines Arrimadas baita ere, iruzurra, traizioa, hitzartzeko gorra eskaini zuten hirurek, nola ikusten duzu eskuina? Bueno, ni jau ez dut uste gaurko kontua denik, ja nik uste dut urte asko pasatu direla, eta neurri baten 23F-ko estatu kolpea eman zenean nik uste dut horrek izan zuela eragin bat, ez zuen aurre egiten estatu kolpeak, baina baiz izan zuen eragin bat, eta da, garai baten existitzen ziren eskuin demokratikoak edo eskuin errespetuzuak estatu barruan existitzen zirenak, atago garai hartan Barrero de Milón edo Oskar Alzaga edo Ruiz Jiménez, edo bazen jendea neurri baten eskuin ingurukoa, pizkat sakonki demokratikoa zen, eta onartzen zuena planteamendu demokratikoak. Baina nolabait, honek atzokoak suposatzen du, nolabait aznarismoa deitzen dugu, nik bintzat aznarismoa da, edo aznaratoa, edo aznaren ideien edo planteamenduen, hau da, eskuin bat, ez duena, nindik inora respetatzen, beste batzuk desberdin pentsatzea, eta eskuin bat ez duena onartzen,
eskerreko indarrak egotea, ez internazionalistak egotea, eta bai eskerrekoak eta bai nazionalistak konsideratzen dituena, ba askotan esaten den bezala, ba, anti-Espainia, ez da? Ba, nola baita etxaiak bezala, eta nik uste dut, atzo argi eta garbi hori sakondu egin zela, baina baita nik uste dut estrategia hori, eskuinaren estrategia hori izango bada eta izango da, ba, nik uste dut beste indar demokratiko guztiok egin behar duguna dela, ba, ez jarraitu euren jokoa, ez hitz egin denpora guztian eurak planteatzen dituzten arrazoi buruz, eta jarri geure agendak, jarri geure ardurak, geure proiektuak, zeren euren jokoan sartzen bagara galduta gaude, eta nik uste dut oso importantea dela ba ilusioa sartzea, batez ere gazteengan itxaropen bat, ezagut, beste mundu berri bat posible dela. Oso importantea da gaur egun ezate baterako ba Greta Thunberg edo asko planteatzen duten bezala, edo gazteek planteatzen duten bezala, Fridays for Future bezalako mugimenduetan, haizu, aukerak pentsatu behar ditugula etorkizunerako. Ezin dugula denpora guztia eman eztabaidatzen eskuineko indarrek nahi dituzten agendetan. Beste agenda batzu ditugula, eta gu etorkizunak begira gaudela. Eurak nahi badute, iraganera begira egon, daudela, baina guk ezin dugu euren jokoan jarraitu, eta gu aurrera egin behar dugu, jarraitu egin behar dugu, ez dakit, etorkizuna aurre ikusten eta etorkizunako pausuak ematen, eta bueno, nolabait esaten da, osea, Don Quijoteren esan da zela, baina izatez ez da berea, baina hori ladran luego caminamos, nolabait hori aplikatu behar duguna, ezta? Ez dugu onartu behar, nire ustez, gure agenda beste batzu jartzea, gu geuk jarri behar dugu, eta indar herrikoiek planteatu behar dugu herritarren behar izanak zeintzu diren lehentasunak, eta zein den etorkizunako agenda politikoa. Bueno, ikusiko dugu eskuinak zenbateraino baldintzatzen duen eztabaida edota agenda hemendik aurrera, eta ikusiko dugu alaber zer nola egiten duen aurrera koalizio gobernu horrek, PSOE eta Unidas Podemosen arteko koalizio gobernuak. Izango dugu tartea duari gabe gaia hitz egiteko gaur oraino, Unidas Podemoseko diputatu Roberto Uriarte, eskarrik asko. Ni eskerzeberita bezarka handi bat. Ondo izan.